finalera. Bai, edo bihartzen dugu atuz. Kotxian, kotxian, bai. Bai, edo azazpitan atea gaitxetik. Bai, bai, goiz. Bai, a ber, xa, lehenen gortia gare bai etortze gala eta arrumez genekin. Nola izango zen eta ezer, xa, orduan. Bai, goiz atea gara. Ni, bai, bai. Bai, baina drazte gomendik, pero bueno, bai. Herriko ikaz. Ez, ez dakau. Bueno. Bueno, segitu dugu bino telebistaz, osai, etorri finalea bakarri. Bai, bai. Dakat gogoi ez xarma hori ikusteko nola den, eta, bueno, a ber, ondo pasatze dugu, nahi dela importantiena, eta saioa erbat ikuste dugu. Ba, bila honatik gatoz, no, bila hona amasatik. Hoi da, ba, bai, faltan da, joe, nik uste merezitu dela, eta, zekit, gertuko jendeare bai faltan gotatzea, gaina beti, duze, berdina ikuste dira, eta orduan berri jende berriare bai, Bye.